Eta ja gobernuari erantzunez, bueno, ni geratzen naiz aipatu ezun azken horrekin, Ibabe jauna, gaina lehendakaria zara, Barrutian. Tratua berdina izan behar dula gainerako hiriaren gainerako parteekiko. Ez zait iruditzen. Eta lehengoan alkateak ere esantzun berdina hiriaren egoeraren eztabaidan. Ez zuela desberdin jokatuko ekialdean. Hain zuzen hori eskatzen ari gara, desberdin jokatzea herritarren, okerren dauden herritarren mesedetan. Bai, ari gara eskatzen blindatzea aurrekontua. Ari gara eskatzen atentzioa handiagoa jartzea. Horretarako proposatu genuen duela urte asko 2005-tik barruti bat abian jartzea ekialdean elkarteetako eragileok. Zor historiko bat daukalako Donostiak ekialdeko auzoetako herritarrekin. Garelako auzotar eta herritar apalenak, prekarizatuenak, eta behar degulako laguntzak gehiago, behar dugu atentzio handiagoa. Eta ekialdeko barrutia tresna bat da, horretan lagundu behar duena. EH Bildu hortan egongo da. Eta guk eskatzen duguna da, arreta hori eta atentzio hori, bai, bestei baino gehiago ematea, orekatzeko gaur egun dauden desberdinkeriak.